artean gorrotoa kale arrotz guztietan arnaz gabe babesaske lasterkaroa makinduz bat aur bezala bizi nahi du. Ez dutan zina Kaixo entzuleok, gu erleak taldea gara. Joel, Anari, Eñaut, Oian, Laida, Luzia eta ni, Mirari. Eta irratsaio divertigarria eskaintzeko asmoz gatoz. Saioa humorez hasteko pare bat txiste kontatuko dituzte Oianek eta Joelek. Nahi duzuenean! Hegazti luma. Izeba, zergatik dauzkate hegaztiek lumak? Lumarik gabe oso itxusiak izango liratekelako. Eta orduan zergatik ez dituzuzuk ere luma jartzen? Ilargiari zin babesteko zin egin zion amalurari. Amalu, zure besoetan zaude. Amalu, zure besoetan zaude. Jaimitok aitari galdetu dio. Aita, zuk emango zenioke zaplasteko bat ez egin duen ume bati? Zergaitik, ez horixe, eskerak horrela lasai esango dizut, ez ditut eskolako lanak egin. Maite dut zut lastantzea, dantzatzea, zilaztainak xurgatzea, zeroz mautea, ere zure garagar, zaporea, aldonean lepotik, egitea, Gustatu zaizkizue? Tira oraingo honetan eta zu nola zaude izeneko ipuina kontatuko dizue Luzia. Aurrera! Eta zure bihotza nola dago? Zure bihotza, barrezka, ja, irribarrez. Negarrez, triste, algara, ja, barrezka algarreka. Negar zotinka, sorpresa, ene bada!
harrituta, amorratuta. Haserre. Eta zu nola zaude eta zure bihotza, nola dago zure bihotza? Beno, saioarekin jarraituko dugu. Oraingo honetan, mingainak bihurtuko dituzten Laidak eta Anarik hau korapiloekin. Eutsi horri! Geure gustukua, hortxe duzu fandangua, geure gustukua. Dana, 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 jaione eta ama, dena, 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 sartu dira dendan, dina, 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 oial bat urdina, dona, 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 jaioneren gona, duna, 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 dotore txukuna. Hortxe duzu fandangua, geure gustukua. Zerbait egitekotan zuzen eta artez, zorri bat garbitu dut urpistola batez. Orain galdurik nago beldurrez betetan, muniziorik gabe gelditu naiz eta. Hurra, hurra, pa. Apirila biribila, apirila biribila, zerria zerritegian hila. Ez da hila, bada hila, bustana bada hila, hala izan dadila. Artistak, lan bikaina egin duzue. Jarraian lanean jarriko zaituztegu. Ea gai zareten einautek eskainiko diguten asmakizunak asmatzeko. Pipitaki papataki zer den nor daki. Gola narama, bela bakal, geldilik eta bea askal. Ageltu eta desageltu, desageltu eta geltu. Kaletik beti nire atzetik, zelda. Asmatu aldituzue baten bat, lehenengoa igogailua zen,
eta bigarrena itzala. Segidan eztarriak berotu eta denok gurean oso ezaguna den egunero kantua abestuko dizuegu. Vendetta taldearena. Zein ederki, gu laster otainoko mikrofonon aurrean abestu beharrean, goazen telebista saioan abestuko dugu. Tira, txantxak alde batera gutxi eta pare bat esaera zahar erakutsiko dizkizuegu. Animo, Jan eta Joel! Aur gazteta heldu, mundu berri baten buru. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Elkartasuna da, etorkizunaren ACDC. Gure indarrak batuz eta irri. Azara hotz, negua motz, azaroa bero, negua gero. Gure festara. Irrien laguna gara bai, irrien laguna garako. Irrien laguna gara bai, irrien laguna garako. Ataunen eta segaman, egunez ikusi eta gauez eraman. Abeslari, ipuin kontalari bertsolari. Sudur korre, Euskal Herri, Euskal Irri. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Aur gazteta heldu, mundu berri baten buru. Euskara bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien laguna gara bai, irrien laguna garako. Irrien laguna gara bai, irrien laguna garako. Irrien laguna gara bai, irrien laguna garako. Irrien laguna gara bai, irrien laguna. Ezagutzen altzen ituzten, orain olerkiak dator. Luziak, Anarik eta Joelek irakurriko digute. Ordua!
Emai duzu giltza. Giltza zertarako. Kutxa zerra zabaltzeko. Zabaldu zertarako. Paper zerrak bilatzeko. Papera zertarako. Itxas mapa bat bilatzeko. Itxas mapa zertarako. Altxorren bila joateko eta handi zuri helen maite urre zilara ekartzeko. Konturatzeko iritsi gara amaiera. Ze pena. Tira, gurekin gustora egon zaretelakoan, ongi izan eta hurrengo ikasturtera arte. Agur, benurrea, agur! Thank you.